Gaur hemen elkartu gara Aritu Etxe Bizitza Sindikatua eta Iruñerriko Etxe Bizitza Sindikatu Sozialista, ba, Iruñerrian geroz eta ohikoagoa den problema bat salatzeko. Hain justu sindikatuetan jaso dugu azken hilabeteotan, ba, familia dezente daudela hotel eta bestelako aterpetxetan bizitzen, udalak leku bat eman dielako hietan eta etxerik gabe gelditu direlako. Eta salatzen duguna da, zegoera negargarrian bizi diren aterpe edo hotel hoietan. Ba, familia handiak bizi dira logela bakarrean, askotan ez dute sukalderik, ez dute hozkailurik, eta beraz janari guztia etxetik kanpora erosi behar dute, eta horrek gastu ekonomiko bat sortzen die, edo aurrak dituzte eta aurrek ez dute lekua proposik, leku etxe bizitza hoietan ikasten egoteko fundamentuz, eta beraz agerian gelditzen da miseriazko alternatibak ematen dituela udalak. Medioetatik askotan esaten dute, ba, etxegik gabe gelditzen diren pertsonak, edo beto esan da, etxegabetzen dituzten pertsonei eskaintzen zaiela alternatiba bat, hotel bat dutela, aterpetxe bat dutela, baina gero ez dagi esaten horren atzean zer dagoen eta ze baldintza kaskarretan dauden. Eta askotan gainera, alternatiba hauek ematen dira lankidetza publiko-pribatu baten bidez. Hau da, adibidez, udalak hotel bati edo aterpe bati dirua ordaintzen dio, eta horren bidez haiek ere aberasten dira honen kontura. Bakigunez, naiz eta 5.000 inguru etxebizitza huts izan, udalak bidaltzen ditu zaurgarritasun dauden pertsonak aterpetxetera eta hoteletara, eta ez du konponbide, behin betiko konponbide ematen. Hori ulertzen dugu etxe bizitza azoa estrukturala delako eta bukatuko eztena etxe bizitza negozio hutsa izan bitartean. Eta honekin ikusten duguna da instituzioek ogi apurrak besterik ez dituztela guri eskaintzeko, eta zentzu horretan guri tokatzen zaigula elkartasunaren, antolakuntzaren eta borrokaren alde egitea, hori baita modu bakarra kalitatezko etxe bizitza lor dezagun pertsona guztiontzat.